guztioi, eta eskerrik asko, zera gaurko Prentsaurrekortara etorri zaretelako. Ikusten zuen bezala, gaurko Prentsaurreko honen sarrera bezala erabili dugun dronen irudi hauek, hauek dira pixka bat, nik uste gainera berritzailea direla, orain arte ez dugu horrelakorik egin, eta oso argigarria dira. Ikusten delako alde batetik, obraren beraren trazan hundi joan, eta gero baita ere ze zaitasun dauzkagun, da ze ambizioz egin behar denez. Ez da oso luzea, 5,3 kilometrotako luzera duen obra bada, baina gure orografiak, Gipuzkoako orografiak horrela markatzen du eta konplexotasun berezia duen obra bada. Eta gaurkoan guk egin nahi genuen, nolabait esateko, gizartearen aurrean adierazi nola dijoan obra eta ze garrantzia daukan.